Emozioak kontrolatu behar dira? Bai, ez, bai. Eh? Erregulatu, ez. Da, txuleta agor. Ez importantea da, eh? Zer ezberdintasuna, da, terminologia kontua, eh? Baina zer ezberdintasuna dago kontrolatu eta erregulatuaren artean. Bueno, kontrolatu gehiago da, emozioa gorde, ez hartu konsientzia. Eh? Erregulatzea litzateke ulertu, onartu eta hortikan. Eh? Bai. Kontrolatzen dugunean zer gertatzen da? Aurrek adibidez, gordetzen dugu, eta gero, estanda, eh? Eta nun ateratzen dira emozioiek, konfiantza gehien dugun pertsonekin. Importantea da, konturatzea horretaz. Aurrei segertatzen zaie, gauza bera, ere bai. Eta importantea da, psikomotrizia egelan ere asko gertatzen da. Aur bat, erortzen da, hartzen du min txiki-txiki bat, hola? Eta baten azten da negarrez, eta atortzen da, eta azten zea jasotzen, eta azten da negar. Bueno, batzutan ere hori da, ez nik esaten dudala, mago baten txapela bezala atratzen duzula zapi bat, eta zazpi horretan dago beste bat, eta dago beste bat, eta dago beste bat, dago beste bat, ez? Bueno, importantea da batzutan, asko kontrolatzen dugunean ere horrela ateratzen dela, eh? Eta segertatzen da ere bai kontrolatzen dugunean, ba, gaixotasunak ere sortzen zaizkigu. Tripako minak, buruko minak, zenbat har daude tripako minekin, buruko minekin, eh? Eta ez dakigu segertatzen dan, eta askotan badago zailtasun bat adierazteko zer sentitzen duten. Eta askotan ez dira konstientea ere bai, zer den gertatzen ari zaiena, eh? Baina gu badakigu, ba, badira lor emozio batzuk, ba, igual, estankatua daudela barruan, ez? Eta estankatuta daudela gorputzean, ez? Eta, bueno, oso importantea horiek konstientzia hartuta, eh? Eta diez, bueno, horretarako ere bai, marrazkiak, ezken niretzako da oso tresna ona, ez? Aurrak askotan ez dakite zer sentitzen duten, baina esaten diezu marrazki batean azaldu zazu zer sentitzen duzun, eta, bueno, pues, ez, horra azaltzen duten, ez?